Kaixo, Terve. egunon, Goizetik bada huomenta. Eta gero ja bigarren aldiz elkartzen geanean päivää. arratsaldeon, Iltapäivää. gabon, Hyvää yötä. agur, Moi moi. ni Mia naiz, nire izena Mia da. Minä olen Mia. Zer moduz? Mitä kuuluu? Oso ondo tazu, Kiitos, hyvää. Entä sinulle? ongi etorri, Tervetuloa. ondo ibili edo. Nähdään. On egin, Hyvää ruokahalua. mesedes, Esaten da frantses bezala, osea, ole kilti. Voisitko? Voisitko, baina horren esan nahi da aldezu. vale, favore bat eskatzen Bai. bezala. Vale. Barkatu, Anteeksi. eskerrik asko, Kiitos. ez horregatik, Eipä kestä. bai, Kyllä. ez, Ei. maite zaitut, Rakastan sinua. maitasuna, Rakkaus. eta 101 hizkuntza edo hizkuntza asko, 1001 kieltä. Finlandes esaten deu mila tavat. mila, vale. Osea, esateko modua da, mila tabat.